Bergarako Bearte elkarteak hemen bolun daukan egoitzara etorriga gaurkoan eta gurekin dago Carlos Galarraga Bearteko presidentia. Carlos, une honetan Arostegi Aretoan Kortsarioen Galeria izeneko erakusketa bat daukozue. Ze ikusi aldou erakusketa hortan Domekar arte, ezta? Bai, hori da, Domekar arte Kortsarioen erakusketia Arostegi daukogu. Hor dare Baionako 6 artista, danetik ikusi leike, bai akuarela, oleo, akriliko, boligrafo zinako marrazkixak, pixka danetik, 6 artista honek, gure laguna die, Baionako lagunak, bi urtean behin itxen dau lako interkambio hartu emon bat daukot, eta gu jutenga Baionako eren galeriara, era dauke Kortsarioen galeria bertan, Baiona txipian, eta eraketatzen dira Arostegira. Orduan, aurtengo urtia zela pixkat aldrebe xamarra izan da, gu ez ga joan, ez da izan posible, ara jutia, baina erak etorri die eta abuztuan 28an irik izan Arostegi Aretuan eren erakusketia, 13 arte. Esan moduan Domeka hontara arte dago erakusketa hori ikusteko aukeria, baina oin momentu hontan Bearteko egoitzan gare eta hemen ikusten ditugu hainbat mural. Honek hain zuzen be uztailean indakoak dira, ezta? Hori da, bai, justo uztailean inginuan muralgintza ikastaro bat, irakaslea Mikel Arrañaga izan zen, eta, harrera hona aukizeban, hemen egon ziren 8 artista, batzuk gaztiak, hasi berrixa, beste nausixauak, baina Jokin barkatu Mikelekin, hastian ziarrin zeben ikastaro hau, eta honeti bertan sortutako lanak. Esan lehengo aldixalako ikastaro bat itzen zinutela, ze moduzko harrera ukitzen da beholako ekintzek normalian? Momentu honetan Bergara muralgintza pixkat tiroi handixamarra dauko artista nahiko ezaunak herri mailan eta Euskal Herri mailan be bai. Eta bai, ondala urtebete inginuan beste bat, Jokin Oregikin, eta harrera ona dauka, jende ezauna da herri mailan da jendei gustatzen jako, pixkat jakitzea zer da nondik nora doian muralgintza, eta pixkat hori irakasten da ikastaro hauetan, marrazki bat, irudi bat, txikitxik, nola pasa horma batera, eta pixkat teknika eta sekreto guztiak esplikatzen dira. Olako ikastaro berezi honetxetatik gain, urte osoan zehar hemen Bearteen eskaintzen dituzue ikastaruak. Aurtengo ikasturtia baino, ez dakigu oso ondo zela hasiko dan, zein da asmoa, ze antolatu duzue Beartetik? Segurtasun neurri guztiak hartuta, kontutan eukitza, jarraitzia nahi dugu gure ohiko ikastaroekin, bai akuarela, bai aurrekin zapatu goizetan emoten dien ikastaruak, hor marrazketa, pintura, kabaiete gainean, pixkat betiko ikastaruak mantentzia nahi dugu. Aurten gainera nahi dugu, azkenok kurtzuan ez dugu emon, baina sormen artistikoa berriz ekartzia. Dala 2 urte hon zen, aurten kale inozkuero, ez da urten taldeik, baina urten berriz ipintzen nahi hori izaten da ostiral atzaldetan, sormen artistikoa. Ikastaro horretxez gain, hemen elkarteko kidiek eta herritarrek orokorrian badauke aukera Beartera etortzeko eta hemen eren lanekin lanitzeko, ez da? Bai, hori da, dauko Bearten aparte ikastaroak emoten ditugu, dauko espazio batzuk hortara espreski dedikauta, baina gero dauko txokuak alokairuan norberan lan haitzeko, bere norberan lan pertsonala garatzeko. Orduan hor pixkatoin bete xamar gaude, ez dara hola libre leko asko, baina aukeria badao, baten batek izena emotia nahi baldin badao, hemen gare.
Hain zuzen be, horra etortzen dian batzuk bekadunak dira, ez da beharteko bekadunak, eta datorren astetik aurrera Arostegi Aretoan be, beharteko bekadun horretxek jarriko da erakusketa bat. Bai, hori da. Kortsarioen ostian, hurrengo erakusketia ja beharteko bekaduna dauke. Orduan hori izango da, 18an zabalduko da, eta izango die, azkenengo 3 urteetan egon dien hemen lanien egon dien bekadunak, 3 gazte dira. Gaztiak aipatu dituzu, Carlos, bukatze aldera. Ze moduzko arrobisa dago Bergarako arte mundu hontan? Ona, bakizu, Bergaran beti margolariak, beti asko egon dira, eta hain be datorren arrobisa potente dator. Fuerte dator, ez da? Oso fuerte dator, bai. Mila esker, Carlos Galarraga, kontatzia gaitxik, hemen beharten aurrera eruaten dituzuen ekintzak, eta proiektu ugari, mila esker. Zuei, eskerrik asko.